Arratzaldeon jaun andreok, gaurkoan Lezamako kirol instalazioetatik ari gatzaizkizue zuzen zuzenean Bilbao Athleticen eta Leioaren arteko partida izango dugu ikusgai. Leioa oso egoera txarrean dator, Iker Bilbauren mutilek 10 puntu baino ez dituzte eta partida hau inflexio puntua izatea nahiko dute. Bilbao Athletici dagokionez Etxeberriarenak denboraldiko bigarren porrota jasotzetik datoz eta gaurkoan bolada ona berreskuratu nahiko dute Sanse Lezaman jaso aurretik. Horretarako Elgoibarkoak honako 11koa auzela iratuko du. Atean Ander Hiru, laukolerroan Imanol Kortazar, Luengo eta Nuñez, Euskarri Lanetan Victor San Bartolome eta Bainat Prados. Aurretik Serrano Artola eta Kabo, eta aurreari Lanetan Andoni Taskon. Aulkian Kampo Jaso Bernaola, Bake Diarra, Guruzeta eta Goti izango dira. Leioari dagokionez Iker Bilbao honako 11koa zela iratuko du. Atean Aritz de Miguel, laukolerroan Marce Morante, Juaristi eta Morcillo. Euskarri Lanetan Albizua eta Garai. Aurretik Dios, Cabral eta Goti eta aurrera Lanetan Lander Jurrebaso. Aulkian Santibañez, Sánchez, Etxeberria, Pak, Mayordomo, Bik eta Segado izango ditu Iker Bilbao. Esan bezala, Leioa azken postuan dator 10 puntu baino ez dituzte eskuratu. Alare horietako bat Bilbao Athleticen aurka lortu zuten sarrienan. Bertan, bana berdindu zuten, partida oso estua izan zen eta azkenean berdintzea lortu zuten Iker Bilbauren mutilek. Esan beharra dago, 9 jokalarirekin aritu izan zirela denbora luzez eta berdinketa esustekoa izan zela Bilbao Athleticeko jokalarientzat. Iker Bilbaok, Agirrezabala, Sergio García Pradera eta Berasaluzeren baja izango du, beraz, gaurkoan oso partida zaila espero dute Lezaman. Hortxe dituzue talde bietako kapitainak Lander Jurrebaso eta Victor San Bartolome, partida hasteko minutu gutxi geratzen dira. Hortxe irudietan baita epaia ona, gaurkoan Kantabriatik dator gizon hori Alberto Fuente Martín. Sorterik onena epaile jaunarentzat. Dagoeneko 22 protagonistak berdegunean kokaturik ditugu. Lehen baloia betza Bilbao Athleticen aldeko izango da eta hortxe ikusten zenuten Joseba Etxeberriaren berrikuntzetako bat. Gaurkoan egalean Jon Cabo arituko da. Jakin badakizuenez Nico Williams lesionaturik dago, gaurkoan eskuine gala Jon Caborentzat eman dio Joseba Etxeberriak. Epaia ordularia begiratzen ari da, euren marrazainekin izketan, segundu gutxi geratzen dira arratseko zeirak izateko iruditan Andoni Taskon ikusten dugunean. Aurrelariak aurten ez du sorte handirik izan, ate aurrean, ea gaurkoan nola moldatzen den. Partida hasi denean dagoeneko Lezamatik, lehen baloia betza Bilbao Athleticen aldekoa izango da. Álvaro Núñez eskuinetik atzera jokatu du Luengorekin. Kortazarrek darama baloia, barrutik jokatu du Bainat Pradosekin, ikusten desakezten bezalase. Leioa katxean itzarongo du, aldela baloia askar errekuperatu eta kontra soan irtengo dira kontuz orain Rally Cabralekin. Falta adirazi dio epaiak aurrelariari, alare kontu handiz ibili beharko dira gaurkoan bi euskarriak, baita bai Prados, baita Victor San Bartolome ere. Peñat Prados ekidatuko du erasoko jokaldia. Buru altxaduna parrak barrutik jokatu du Juan Artolarekin gaurkoan berri ere. Punta erdi horretan, baloia berreskatu du Leioak, atzera jokatu du Jurrebasok. Eskeretik Marze, Jaime Dios, atzean utzi nahi zuen Álvaro Núñez, ongi zondiko estarra defentsa lanetan. Alboko sakea izango du alde Iker Bilbauren taldeak. Hortxe irudietan Joseba Etxeberria ikusten duzuenean. Elgoibarkoak gaizki pasa zuen aurrekoan Barakaldoren aurkako partidan, bere taldeak ez zuen partida txarra egin, alare argitasuna falta izan zuten ate aurrean, gerora Barakaldo irutan heldu zen hiru gol egin zituen eta hiru puntuak etxean geratu ziren. Esustekoa izan zen Bilbao Athletic sekulako boladonean zetorren 14 partida jarraian zeramatzan porrotik ezagutu gabe, eta Barakaldok bolada horren horri bukaera jarri zion. Erasoan ari denean Bilbao Athletic arriskoa horren dute Leioakoek, baloia bestu nahian Lander Jurrebaso, oso ongi Bainat Prados defentsa lanetan.
atzetik. Landuko du jokaldea. Luengok Nuñezekin jokatu du. Victorren laguntza dauka erditik alare. Luzean jokatzea erabaki du. Ongi kokatu azegoen Marce. Luze jokatuko du. Honek ere. Beste alboko sake bat. Leioaren alde. Zan dugu bigarren partidan. Partidaz diarraian. Nico Williamsek. Aulkitik ikusi beharko du partida, lesionaturik dago hegaleko jokalaria. Belaunean saintiratu izan zuen, ez du liga bukatu arte berriz ere jokatuko. Baja garrantzitsua da Joseba Etxeberriaren talderentzat. Gaurkoan Jon Cabos zelairatu du. Elgoibarkoak aurrekoan Juan Artola aritu izan zen. Eskuin egal horretatik Andoni Taskon punta erdian. Eta aurrerari lanetan Juven Urain gaurkoan aurre kalde hori berregituratu egin du Joseba Etxeberriak. Emaitza hobeak esperoko ditu gaurkoan Elgoibarkoak. Aipatzekoa baita Julen Agirrezabala deialditik kanpo dagoela bigarren partida jarraian. Gipuzkoarra lesionaturik dago eta atean gaurkoan ere Ander Hiru izango du Joseba Etxeberriak. Kontuz erain arazoak izan baititu Beñat Parados kontrolean. Alare ongi moldatua Naparra eskuinetik erasoan Bilbao Athletic Álvaro Núñez. Kaborekin jokatu du ongi kokatuak berdegunean Leioako jokalariak. Jokoaren ekimena aldatu dutenean Zurigorriek ongi kontrolean Imanol García Albeniz. Motzean jokatu du Serranorekin. Ari hartzean erdirak eta Serrano kontuz bigarren lerrotik helduta. Kaboren errematea eta gola egin du Jon Cabok hirugarren minutuan. Zaten genuen jokaldi arriskutsua izan zitekela, erdirak eta ona izan da bigarren lerrotik. Bakar-bakarrik sartu da Jon Cabo. Eta oraingoan ez du utxik egin eskuinegaleko jokalariak. Hortxe duzu errepikapena. Hasieran jokoaren ekimen aldatu egin dute. Erdirak eta bikaina Nico Serranok. Eta begira nolatan egin duen errematea Jon Cabok lehen ukituan. Baloia zuzen zuzenean sare barrera bidali du gizon horrek Jon Cabok. Laugarren minutua Lezamatik Bilbao Athleticek bat Leioak huts. Gol garrantzitsua Lezaman Bilbao Athleticen interesetarako. Ikusten genuen nola Leioaren ideia atzean itxarotea zela. Orain puntu gosez, puntu beharrean dira Iker Bilbaorenak aurrera pausua eman beharko dute. Gola eskuratu nahi badute. Aloiarekin Beñat Parados. Eskuinera jokatu du Nuñezekin kontrolean. Luz esondiko estarra risku hartu du. Alare ongi baliatu du bere gorputza. Atzera jokatu du Oier Luengoarekin. Ezkerrean García Dalbeniz. Gaintza di joa baloia, Aiartakoak atzera jokatu du Kortazarrekin. Markagailuan aurretik direla Joseba Etxeberriarenak dagoneko ez daukate premiarik. Atzean ukitu ahalko dute lasai asko Leioa irtetzeko esperoan. Kortazar barrutik jokatu du Serranoekin lehen ukituan baloia. Kortazarrentzat eskerrean García Dalbeniz. Keino egin du barruan zegin du gai hartakoat, Beñat Pradosekin jokatu du. Jokoaren ekimena eskuin aldera aldatu du Pradosek. Pasea ona, atzera jokatu du Jon Cabok. Álvaro Núñez, baloia. Atxera pasadu berriro ere. Ongi orain kontrolean, Oier Luengo. Pase luzea Kortazarrak beste bine ere, baloia Kaborentzat. Lehen ukituan jokatu nahi zuen Álvaro Núñezekin oraingoan estu asmatu pasean. Joko sake izango du alde Leioak. Irudietan Álvaro Núñez ikus genezakenean. Sondiko estarra sekulako denboraldia jokatzen ari da. Oso hegaleko atzelari erasokorra da. Eta normalean aurreko toki horietan ikusten dugunean albiste onak izaten dira Joseba Etxeberriaren taldearentzat. Eskerretik erasoan García Albenizari denean. Burua gora Imanolek erdirak eta ez da iritsi Andoni Taskon. Aldaratze luzea Jon Cabori helduko zaio. Ari hartzean golegia Nuñezekin jokatu lehen ukituan barrura San Bartolomedrekin. Alamodo zurrondu du arriskoa Leioa. Garai burua altxadu eskuinera jokatu du Gotirekin. Ongi bueltatu dira defentsa lanetara Zurigorriak. Presioan ongi ari dira
Ala ere ongi irten dira presio horretatik Iker Bilbaoren mutilak. Rally Cabral oso gainan zeukan. Kortazar ongi Albizua jokaren ekimen aldatzen, kontrolan ongi goti, aurrean García Dalbeni dauka, burua gora altzau du veteranoak, atzera jokatu du Morfirekin. Barrutik Garai, atzera jokatu du Mungiakoak. Juaristi, ez du bat ere argi ikusi, eta atzera jokatu behar izan du Atesainarekin. Partidako baloi jabetzarik luzena, izaten ari denean leioa. Goti kontrolean arazoak izan ditu, alare ongi baliatu gorputza. Andonit askon bikain bueltatu da defentsalanetara kontra osoa milo Atletik. Ari hartzean Niko Serrano, ea zer egiten duen Niko Serranok. Keinu egin du ari atzikian sartuko da eskerrez jaurtik eta ongi orain. Atezaina Aritz de Miguel. Niko Serranoren alegina kornerrera desbideratu du. Hortxe duzue. Niko Serrano, pixkanaka metroak aurrera egin ditu, area txikian sartu da, gerora erantzun hona eman dio Aritz de Miguelek. Korner aterako du eskerretik Joseba Etxeberriaren taldeak. Jon Cabo jaurtitzaile lanetara, posizon errematera motzean jokatu dute ari hartzean. Pasatzen utzi dio Serrano, García Dalbenizen jaurtik eta beste erantzun hon bat. De Miguele kontu saldaratzea Jon Cabretzat. Alare jokaldia balio gabestatua zegoen. Jokos kanpoko posizioan zegoen golegilea. Beste behin ere Joseba Etxeberriaren taldeak harritu egin gaitu. Estrategia jokaldi batean. Oraingoan alare ez dute gola egiterik lortu. Motzean jokatu duenean de Miguelek, burua gora Marzek. Baloia Jurrebasoren bila, Pradosek hartu dio gain. Lander Jurrebasori, ongi orain euskarria, aurkien paretik alboko sak izango du, kanpoko taldeak. Beste behin golaren errepikapena iruditan dugunean, begira zer nolako zehaztasunez egin duen erdirak eta Niko Serranok. Eta lehen ukituan estu parkatu Jon Cabok. Ongi bere burua lurrera botata Juaristi, pixka bat berandu. Baina epaileak falta adierazi dio erdiko atzelariari, hortxe Niko Serrano minkeinu nabariekin. Ikusten dugunean, lurrean etxanda Niko Serrano, txorkatilean kolpea hartu du. Eskerregaleko jokalari gazteak, ere ematen du ez duela inolako arazorik izango partidar jarraitu ahal izateko bien bitartean baloia jokoan denean. Iñat Prado saltzera jokatu du Kortazarrekin. Zena jardiko lerroa pasadu Kortazarrek. Baloia loratu du Artolaren bira, buru sukitu du baloia Juan Artolak. Eskuaz baliatu da Marze, alase adierazi du epaile kantabriarrak. Sari gabe, falta hori ateratzeko Joseba Etxeberriaren mutilak. Álvaro Muñoz tentuz baloia kokatzen ari denean, Imanor García Dalbeniz ere jokaldira gerturatzen ari da. Eskubia bata, ezkerra bestea. Ea norden jaurtitzailea. Esian gizon bakarra jarri du de Miguelek. Eskuine serdirak eta Nuñezek bakar-bakarrik errematera sartzen zen. Víctor San Bartolome estu asmatu errematean, gerora falta adierazi diote Andonit Asconi. Ona zen jokaldia, estu asmatu errematean gaur kapitain lanetan ari den Víctor San Bartolomek. Arrisku hartu zerain lehioako jokalariak, ongi Albizua eskuinera jokatzen. Denukituan gotik Morfi aurkitu du, presioan hiru jokalari zuri gorri atzela jokatu ere izan dute. Aloia gainetik endu du Juaristik, abantaia guztia Kortazarrentzat, ongi jokatu du buruz. Victorrek atzela jokatu du Kortazarrekin berarekin. Atzetik landuko dute jokaldia zuri gorriek, kontuzain presioan ari baita. Leioa, lekutxarrean galdu du baloia.
Ander Hiruk, errematerako esperoa zegoen Lander Jurrebaso, ongi moldatu dira orain zurigorriak defentsalanetan, presioan orain lehioakoak, Rally Cabral, arrisko hartuz bainat Prados, barruti jokatu du, San Bartolo mereki, kontuz baloia galdu baitute Rally Cabral, ari hartzean, zer egiten duen Rally Cabralek, gainean dezkago, jokalari zurigorriak, are, alare arian sartzea, lortu du jaurtik eta eskerrez, baloia zuzenean, kanpora joan zaio gizon horri gaurkoan aurrerari lanetan ari den Rally Cabrali. Eta hori da gaurko arriskuetako bat. Zelai erdian Euskarriek baloi irteran, baloia egaltzea eta lehioak kontraraso azkarrak sortu alizatea. Ikusi dugu odola usaintzen dutenean lehioakoek aurrera pausua egiten dutela. Oso seguru jokatu beharko dute Victor San Bartolomek eta Beñat Pradosek. Erasoan eskerretik Jaime Dios, ongi bueltatu da Jon Cabo defentsalanetara. Jokoanik hemen eskuin aldera aldatu dute, Morzi bakar bakarrik eskuin galonetan. Eraso ladoa atzelaria, burua gora erdirak eta oso urrutitik, egoera erabat kontrolpea izan du. Ander Hiruk, atiko sakea izango da zurigorrien alde. Zabal-zabalik zurigorriak, alare Ander Hiruk estu argi ikusi, taldekideak bildu ditu, baloia gora bidaliko du atezainak. Baloiaren bila Albiztua eta Juan Artola, Artola gaiendu da, alare aldaratze luzea Moranteri heldu zaio, Artolak beste behin buruz ukitu baloia, abantaia guztia García Albenizentzat alare buruz ukitu du, baloia jeitsi usela erdian Gotik, Morzi, gora jokatu du Gotirekin, presioan Beñat Prados, ongi baliatu du gorputza, alare ongi mostu du baloi hori, Portazarrek, baloia babestu nahian, Andoni Taskon, alboko sakea behartu du bilbotarrak. Otzean jokatu du García Albenizekin, Serranorekin. Pase austel, alare abantaia guztia zeukan Oier Luengok. Eskuinetik landuko dute orain jokaldia Etxeberriaren mutilek. Luze jokatuko du Nuñezek, eskerrean bakar bakarrik García Albeniz, bularrez kontrola ongi kai hartakoak. Buru altzadu, barrulantzekin du Imanolek, aurrean lehiako jokalari ugari dauzka. Baloiarekin Niko Serrano jokaren ekimena eskuinaldera aldatu duenean. Ongi kokatuak daude Iker Bilbaoren mutilak. Atzean daude markagailuan, alare estrategia estu aldatu momentu arte lehioako entrenatzaileak. Hortxe zuen aurreko faltaren errepikapena, Morzi baloia babestu nahian, atzetik etorrita falta argia egin dio Andoni Taskonek. Irudietan Iker Bilbao ikusten dugunean. Entreatzaileak badaki espazioekin zitalak direla Joseba Etxeberriaren mutilak. Horregatik nahiago du markagailuan atzetik izan arren. Atxean itzaron, espazioak ahalik eta gehien gutxitu. Eta hal, bezain laster kontraerasoan askar irten. Oso irteera indartsua izan du Joseba Etxeberriaren taldeak. Partidara gola egitea lortu dute hasierako minutu horietan. Baloia betza ere zurigorria izan da hasierako minututan. Alare gerora hobetu hartu dio erritmoa lehioak partidari. Eta horrein egia da gustorago ikusten ditugula Iker Bilbaoren mutilak. Partida parekatua izan da, izaten ari da. Zelai erdian borroka ari dira baloia lantzeko orduan. Alare oso hasieratik aurretik da Bilbao Athletic. Beste baloi arriskutsu bat berreskuratu duenean lehioak. Baloiekin Morzi, arrotik jokatu du Albizuarekin. Sakonean jokatu ez duen eskuinagaleko jokalariarekin. Alare aurretia seginiko falta adierazi diote Juan Artolari. Kontuz falta hauek oso arriskutsuak izan daitezkelako. Hortxe duzue jokaldia, beheran duiritsi da Juan Artola, argi ikusi du partidako epaileak Fuente Martin jaunak.
golarekin arasoak dauzka Leioak denboraldi honetan. Horregaitik estrategia jokaldiak baliatu nahiko dituzte, kontu handia izan beharko dute Zurigorriek horrelako jokaldiekin. Jaurtitzaile lanetan Goti, esker besoa gora hegalekoak. Baloia penalti punturantz kontu zerrematera sartzen baitira Leioako hainbat jokalari gola egin dute, alare balio gabestatua zegoen jokaldia ezin sinetxirik. Jaime Dios, alare jokaldiak ez du atzera martxarik. Esan dugu arriskutsuak zirela. Leioako jokalariak estrategia jokaldetan lo hartu dute oraingoan Zurigorriek. Alare jokaldia balio gabestatua zegoen. Bilbao Athletic erasoan ari denean, eskerretik García Dalbeniz. Atzera jokatu du Serranorekin, sustoa gainetik kendu beharko dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Burua gora Oier Luengok, eskuinera jokatu du Nuñizekin, sakonen nahi du baloia Kabok, barruan zegin du Alare sondiko estarrak, erdirak eta ongizlegoen Goti kokatua aldaratzen luzea Biktorrentzat. Eskerra jokatu nahi zuen Gotik beste bainere urrundu du arriskoa. Garai jokatu nahi zuen orain Albisorekin, Albisoren ortu haino du baloi horrek, baloia betza beste bainere Zurigorri izango da. Cabral presioan ari denean, sorte izan du orain Mikel Kortazarrek. Burua gora San Bartolomek, baloia eskuine galera. Kontrolan ongi Jon Cabo. Barruan zegin du Cabo, ongi baliatu du Marztek bere gorputza. Gare beste bainere oso ongi kokatua Beñat Prados. Jon Cabo barruan zegin du beste bainere Victor San Bartolome. Eskerrez, jokoaren ekimen aldatu du. García Dalbenizekin jokatu du. Sakonean pasea honek Serranorentzat. Area barrutik irten da Nico Serrano. Setioan orain Bilbao Athletic, erdirak eta Nuñezentzat. Nuñezek lehen ukituan erdiatu baloia, ongi kokatu zegoen Juaristi Alare erasoan jarraitzen du Joseba Etxeberriaren taldeak. Atzera jokatu du Pradosekin Nuñez. Keino egin du beste bainere Beñat Prados. Atzera jokatu du Joseba Etxeberriaren taldeak García Dalbeniz. Leioak seiko lerro bat esarri duenean atzean. Baloia Serranorentzat. Victor San Bartolome atzera jokatu du Luengorekin. Begira non dagoen Leioako aurrelaria Rally Cabral. Area barruan Jon Cabo, keino egin du Cabo golegileak. Korpoz jokatu du Nuñezekin. Baloia babestu nahian sondiko estarra, ari artean Jon Cabo. Ongi Marze presioan, kontuz orain kontra esan irten nahiko baitu Leioak. Ongi presionatu dute Zurigorriek, alare falta adierazi dio epaile honak Victor San Bartolomeri. Ongi landu dute jokaldia jokalari Zurigorriek, alare ez dute aurkitu jaurtiketa egiteko momentua. Gerora kontrasoa etorri zitekenean falta egin du Victor San Bartolomek. Presioan ongi Andoni Taskon. Atzera jokatu behar izan du Albizuak. Juaristi atzera jokatu du Demigalekin. Ongi presioan orain Bilbao Athleticeko jokalariak. Alare ongi irten dira egoera horretatik Leioakoak. Marztek sakonean jokatu nahi zuen. Alboko sakera bidali du baloi hori Álvaro Núñezek. Kostasaie partidan sartzea Iker Bilbaoren mutilei. Alare orain hobeto ari dira. Zelai erdia pasaduenean García Dalbenizek. Arrestasun handiz jarri da ari hartzean, kontu saria barruan sartu baita gaiartako bat ikitaka ongi. Gainan hiru jokalari dauzka. Atra jokatu nahi izan du Victorrekin. Alboko sakea behartu du gizon horrek. Zer nolako errastasunarekin heldu den ari hartzer arte. Ez du inolako presiorik izan gainean. Oso seguro orain Aritz de Miguel. Lezamako arrobian hasitako atezaina sarrienan sekulako partida jokatu zuen. Penalti puntutik baino ez zuten gola egitea lortu gaurkoan Lezaman beste bainere titular. Buruz ongi Victor. Garatzean buruz Goti baita.
buruz baita luengo, zentzuna, zentzua jarri nahian kabo, bularreson gira inralli kabral, baloia bestu nahian jurre baso eskerrera jokatu du Jaime Diosekin, kontu sarrisko baitago hemen, barruan egin du Jaime Diosek, barairekin jokatu, lehen ukituan, morzirekin jokatu nahi zuen mugiakoak, arriskoa horrundu du García Dalbenizek, baloia bestu nahian Andoni Taskon, atzera jokatu du Serranorekin, lehen ukituan ongi orain, zuri gorriak, zeinen ongi irten diren ataka horretatik, laguntza, Isperoan Andoni Taskon, barrurantz egin du, estropeso egin du baloiarekin, kontrasoan orain lehioa, albizua, jokoaren ekimena eskerraldera, aldatu du erdilariak, baloiaren bila Rally Cabral, bi, taldeki aria barruan ditu, berare aria barruan sartu da atzera jokatu du Jaime Diosekin, jokaldia, moteldu egin du lehioak, erdirak eta marzek, baloiaren bila gotik, errematea, eskuinegaleko jokalariak, mantxo-mantxo buruz, baloia, ondoko marratik galdu eginda. Hortxe duzue, errepikapena, paseatzera, marzek egindu errematea alen, erdirak eta alen ukituan, uste baino bakarra gozegoen goti, estu asmatu ala ere bere burukadarekin. Ze jokatu duenean Anderriruk. Baloiaren bila hartola eta albizua, gain hartu di orain lehioakoak. Ongi buruz. Oier luengo. Baloiak estu jaberik orain zela jardian. Baloiaren horatu du gotik baita. Jurre baso indartzu. Ongi orain Viktor horpoz jokatu nahi zuen. García Dalbenizek, zentzua jarri nahian orain. Niko Serrano, oso ongi orain Imanol. Jokoaren ekipen eskoin aldera aldatu du. Serrano kontuzor, ataka batean sartu. Baitu Álvaro Núñez, ondiko estarralduka, presioan Jaime Dios, horpoz baloiak, zuzen zuzenean kanpora bidali du, eskuina galeko atzelariak. Baloia mantxo-mantxo, iritziko denean orain, Anderriruren eskuetara, hobetu ikusten ari gara, leio azken minutu hobetan. Baloia luzei orain, Imanolentzat, erasoan jarraituko du Iker Bilbaoren taldeak. Albizua. Gotirekin jokatu altzuen, berak jarraitu baloiarekin, gotik bera, barrutik jokatu du garairekin. Morante, eskerrean jokatu du Marzerekin. Protagonista izaten ari da eskerregaleko atzelaria minutu hobetan, oso erasokor. Aldaratze luzea gotirentzat, eskuinetik erasoan beste atzelaria, morzi erretirengak eta errematearen bila Jaime Dios alamondu zurrundu du arriskoa. Álvaro Núñezek erasoan jarraituko du lehioak. Jaime Dios bera eskerrez erdirak eta marztezen esken erdirak eta hori. Egin duena kornerra izango du alde orain lehioak eta kontuz ezan baitugu. Arriskutsuak direla estrategia jokaldetan, motzean atera dute, oso adi orain Meñat Prados, arrisku aurrundu duna parrak. Hogeita bostgarren minutua, bete berri denean, Lezamatik, gogoratu Bilbao Athletic, bat eta huts, irabazten ari dela, hirugarren minutuaz geroztik, Jon Caboren gola tarteko. Azteren beste erdirak eta bat, orain guan, zuzen-zuzenean, kanpora joan zailo, erdirak eta hori, eskerregaleko atzelariari, Anderriruk ez dauka denporari galtzeke, erasoan Imanol García Dalbeniz. Serrano eraguntza zeukan, alare Viktorrekin jokatzea erabaki du. Beñat Prados. San Bartolomez da jardian, Niko Serranorekin jokatu du, Mikel Kortazar, botzen jokatu du, Imanorekin, barrutik beste nire, Viktor. Burua gora, Viktorrek eskoinetik saiatuko dira orain, zuri gorriak pasea, zakonean hartolaren zat, ongi kokatu azegoen Marze. Kaboren presioa ona izaten ari da, lehioaren balo irtera hori, motel duekin du. Egaleko jokalariak, galare falta, adirazi dio, baie kantabriarrak. Posik Joseba Etxeberria egaleko jokalariak egin duen lanarekin.
Tardia mandu garaik, jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du mungiakoak. Mozioaren kontrola ona, gainean dauka García Dalbeniz. Oso aur, oso adiorain, Andoni Taskon sekulako kolpea eman dio. Juaristik partidako lehen txartel horia ikusiko du. Erdiko atzelariak, hortxu duzu errepikapena, oso adi zegoen Andoni Taskon. Juaristi baino lehenago iritsi da. Epaiak ez du birritan pentsatu, tardiko atzelariari partidako lehen txartel horia erakutsi dio. Lehen esan dugu Andoni Taskonek aurten ez duela sorte handirik izaten ari, estela sorte handirik izaten ari golaren ekintzan, alare egiten duen lana sekulakoa da. Eskerra serdirak eta Imanolek. Adaratzeren bila Serrano, ongi garai bere gorputza baliatuz. Baloia urrundu nahian lehioakoak, alamoduz egitea lortute, kontuz orain kontrasoan irten, bai daitezke. Hale, aurretiaz, banderatxoa altxataz dukan Marrasainak. Atzetik landuko du jokalde orain lehioak. Beste bainere ongi presioan, Jon Cabo. Alboko sake bat behartu du lehioaren alde, iruditan Juaristi ikusten genuenean. Atzelariak orain lanak izango ditu jokalari zurigorriak gelditzerako momentuan. Txartel horia dauka eta minutuek aurrera eginala esperotakoa da partia zabaltzea eta Juaristi berak arasoak izatea. Orain falta adierazi diotenan erasoan Andoni Taskoni berari. Atezainaren kontra zihoan bakar bakarrik bilbotarra, hortxe duzu errepikapena. Aurrean garrista dio Juaristi. Ongi moldatu da atzelari orain defentsa lanetan. Ongi orain Beñat Prados. Metroak irabaziko ditu Bilbao Athleticek. Aulkien parean alboko sak izango du lehioako taldeak. Marzek jarriko du baloia jokoan. Luze atzelariak, baloiaren bila Jaime Dios, Albanuñe eta Jaime Dios nor baino nori, ez dute orain hitz egin Victorrek eta Beñat Pradosek. Atzela jokatu nahi zuen Beñat Pradosek, beste falta bat adirazi diote jokalari naparrari, gainera gerrialdean min hartu du Beñat Pradosek. Berandu iritsi da euskarria jokaldi horretara. Faltarria izan da, eta kontuz, baloia area barruan sartzeko baliatuko baitu falta hau Iker Bilbaoren taldeak. Errematera lehioako sei jokalari. Baloia penalti punturantz, arrisko arrunduko Hortazarrek, aldaratzea Moranteri heldu zaio erdirak eta beste bine, Jaime Diosen erremate saiakera. Oso behartua egin du errematea eskerregaleko jokalariak, bere alegina zuzen zuzenean kanpura joan da. Hortxe duzue, seien saia zen horrelako errematea gauzatzea. Alare, alegina txalotu beharko diogu gizon horri, Jaime Diosi. Luze jokatu duan derriruk. Baloiaren bila Goti eta Imanol. Horpoz jokatu du Serranok, baloia berreskuratu du dagoeneko lehioak. Barrutik Goti, eskerretik Jaime Dios dauka, eskerrez pasea eman aitzion Jaime Diosi, ongi kokatu zegoen Álvaro Núñez. Goti bera baloia borrokatu nahian, Albizua. Kale egin du oraingoan Zelaierrian, alere toki txarrean galdu dute baloia zurigorriek. Rally Cabral, area barruan sartu da aurrelaria, jaurtik eta saiakera bere burua lurrera botata. Baloi hori kornerrera desbideratu du Oier Luengok. Kontuz gora egiten ari baita lehioa. Motzean jokatu dute beste bainere Jurrebaso erdirak eta lehen Zutoinan arrisko aurrundu du Beñat Pradosek. Ongi orain Anderriru abantaia guztiazukan jokaldi horretan. Bere altuera ongi baliatu du atezainak. Geros eta gusturago ikusten dugu Iker Bilbaoren taldea partidan. Baloia areatik gertu berreskuratzen dute.
eta gerora arriskua eramaten ari dira Anderriruren atepera. Zela jardian Victor. Gualtza du Euskarriak, Hortazarrekin jokatu du. Pasea barrotik Serrano entzat, Victor behin ere baloiarekin, Beñat Prados. Pasea barrotik Artola entzat, seinen gutzi ikusi dugun Juan Artola momentura arte partidan. Pasea eskerrean García Dalbiniz entzat, Goti eta García Dalbiniz nor baino nor. Baloia Gallartakoak izango du. Barrotik jokatu du Nico Serranoekin. Jaurtik eta urrutitik Nico Serranok. Bere saiakera langa gainetik galdu da. Ez du birritan pentsatu Nico Serranok. Hortxe duzue. Urruti zegoen. Alare kontrola egin du. Buru altxa du. Eta segundu gutxiren buruan jaurtik eta atera du ezkerrez. Giburuz Beñat Prados, alareztun ongi neurtu bere buruko da atzerantz. Irten da erasoan lehioa Jaime Dios, eskerrera jokatu du Lander Jurrebasorekin. Jurrebasoren erdirak eta adi beste binere Anderriru. Taldekin egin lasaitasun eske Anderriru, eskerrera jokatu du Kortazarrekin. Barrantz egin du erdiko atzelariak, paseatzera Luengorentzat, presioan Lander Jurrebaso, ongi irten dira ataka horretatik zurigorriak. Álvaro Núñez, ez du argi ikusi Núñezek, atzera jokatu du Luengorekin. Atzera pausua eman dute orain, leioako jokalariek, zelai erdian presioan orain, Rally Cabral, eskuinan ongi aurkitu du Pradosek Cabo. Bere burua lurrera bota da, bertan bera utzi du. Jokaldi hori Marzek. Ongi orain Luengo defentsa lanetara etorrita. Ongi moldatu da Álvaro Núñez atzera bekatu du Anderrirurekin. Etorrak gora egin ditu leioak. Agare beste bine ere atxera pauzua ematea erabaki dute Iker Bilbaoren mutilek. Eskerrean García Dalbeniz lehen ukituan jokatu du Serranorekin. Presioan orain Morzi. Baloi atzera García Dalbenizek. Ez dute presarik erain Joseba Etxeberriaren mutilek. Mugimenduak eskatzen Elgoibarkoa. Bularrez kontrola ongi García Dalbenizek. Lehen ukituan Serranoekin jokatu nezuen San Bartolomek baloia berreskoatu du lehioak. Ongi presioan orain Bilbo Atletik. Alare sorteak bizkarra eman dio baloia Artolak berreskoatu berri duenean. Pase askuinera Jon Caborentzat. Marce daukakabok barruan zekitea erabaki du. Ari hartzean San Bartolomekin jokatu du. Arriskoa urrun dute lehioakoek. Setioak jarraitzen du. Eskuinetik Álvaro Núñez. Pasea zakonean Caboren txat. Defentsa lanetara etorrita Jaime Dios. Gainetik endu du Cabok Jaime Dios. Area barruan Jon Cabo. Baloia berreskuratu du Marzek. Ongi orain jokalari zuri gorriak. Alantaia guztiaz dukan Luengo. Ongi baliatu du gorputza. Zetik landuko du jokaldia Kortazar Ondarruarrak. Laguntza eske Beñat Prados, lerroak apurtu nahi alnaparra. Ez du argi ikusi, Luengorekin jokatzea erabaki du Zornotzarrak jokoaren ekimena eskerraldera bideratu duenean. Kontrolean ongi Imanol. Alare Gallartakoa jokoz kanpoko pozizioan zegoenean. Ea zer gertatu den epaileak jokoa eten berri duenean. Jaime Josekin izketan Fuente Martin jauna. Jokoak Lezaman jarraituko duenean. Juaristik jarriko du baloia jokoan. Luze atzelariak. Baloiaren bila Kortazar eta Rally Cabral. Baloia bestu nahian Juan Artola albizuak egin dio gain. Ongi orain baloiarekin Álvaro Núñez. Kontuz kontrasoan arriskutuak baitira zurigorriak. Ongi bueltatu dira defentsa lanetara ala ere leioako jokareak. Area barruan Artola basrura jokatu taskonekin. Arriskua urrundu dute leioakoek. Ongi orain Kortazarare laprast egin ondarruarrak. Ongi moldatu da Mikel Kortazar. Area
zuri gorrian ez du arazurik nahi. Joseba Etxeberriak ia ataka batean sartu da, Kortazar Lapras egin du. Alare gerora ongi moldatu da atzelaria. Beñat Prados zela erdian, Lander Jurre basoren presio duka, ongi eskerrera pasean. Prados lehen ukituan, Niko Serrano egin jokatu du. García Albenizek, ez du ongin eurtu Niko Serranok, arrisko urruntzea lortu dute lehioako atzelariek. Ongi ari da mugitzen lerro artean Niko Serrano. Alare, lehioako aurkariak oso gertu dauzka momentu oro. Atzelerikatu du Juan Artolak, Viktor. Ale egin du pasean Viktor San Bartolomek, Jaime Diosek berreskuratu du baloi hori. Pasea eskerrera Martzenentzat. Burua gora altza du atzelariak Rally Cabralentzat pasea sakonean. Kontuz oso askarra baita Rally Cabral, arare bikain baliatu du bere gorputza Oier Luengok. Niko Serrano presioan morzi, bere burua lurrera bota du atzelariak, partidako bigarren txartel horia ikusiko du eskuinen galeko atzelariak gizon horrek morzik. Esan dugu lerro artean ongi mugitzen ari dela Niko Serrano, horra hor, beste adibide bat. Jokaldia atzetik Landuña aian orain Joseba Etxeberri mutilak. Andoni Taskon, zela erdin arte bajatu da orain aurrelaria. Pase eskuinaldera Kortazarre, kontrolean ongi moldatu da, Jon Cabo atzera jokatu du Muñezekin, Viktor. Pasea eskuinaldera Kaurentzat. Erdirak eta Jon Cabo errematerako esperoan, Andoni Taskon. Bultzakadaz baliatu da aurrelari bilbotarra. Jokalditik oso oso gertu zegoen epaia. Falta adierazi dio Andoni Taskoni, hortxe errepikapena. Errematerako tokia egin zuen Andoni Taskonek. Besoetaz baliatu da horretarako. Falta argia izan da, pentsako hori ikusten dugunean Joseba Etxeberria. Elgoibarkoak lasaitu hartuko zuen partida hasiera batean. Alde jarri zaionean, gerora sufritxea tokatzen ari zaio Elgoibarkoari. Presion orain metroak aurrera egin dituenean lehioak, taldekiak bildu ditu Anderriruk. Luze jokatuko du atezainak. Artolak ukitu baloi hori buruz, esteritxiko Niko Serrano. Arrisko ordute lehioakoek, Rally Cabral baloia jeitsi nahian. Atzera jokatu du Morzirekin, metroak aurrera orain Bilbao Athleticek. Karbakarrik Kortazar estos batu burukadan, kontuz kontra soan bai dihoa lehioa. Jokaldia eten egin dugotik, erdirak eta veteranoak, baloia zuzen zuzenean Anderriruren eskuetara. Atxeden aldira heltzeko bost minutu eskaz. Falta zaizkigunean, gogoratu Jon Caboren gola tarteko, Bilbao Athletic bat eta huts irabazten ari dela Lezaman. Gartxoran albizu aldaratze Lucia Prados entzat, zelai erdian Viktor San Bartolome, jokoari zentzua jarriz Juan Artola. Eskuinetik Cabo, erdirak eta Cabo, ez da iritsiko Andoni Taskon, alare baloi hori kornerrera bidali du Morzillok. Ez du arriskurik hartu nahi izan eskuinegaleko atzelariak, baloia zuzenean kornerrera bidali du. Jaurtitzaile lanetan beste behin ere Imanol García Dalbeniz. Baloia bigarren zutoinera errematean Oier Luengo, kontuz ez baitute arriskoa urrundu, eskerrez ez dozmatu Juan Artolak. Alare jokaldia balio gabestatua zegoen. Besoa altxata drama epai honak, jokoz kanpoko posizioan zegoen Juan Artola. Gizon horri partidan gehiago sartzea behar du Joseba Etxeberriaren taldeak. Argitasuna faltan du azken metroetan.
Gerain. Oier Luengo atzetik Pradosek berak landuko du jokaldea. Victor, zelai erdian Euskarria, eskuinera jokatu du Nuñezekin. Zelai erdira arte errez iristen dira Zurigorriak, gerora atzean lerroak oso ongi kokatu dauzka Iker Bilbaoren taldeak. Eta batez ere barrutik ez dute espazorik aurkitzen jokalari Zurigorriek. Egaletatik ari dira min egiten, gerora ertiraketekin ez dira aurrelariak aurkitzen ari. Aurrekoan ere Barakaldon berbera pasazitzaien, egaletatik oso oso errez heltzen ziren. Alare barrutik jokatzeko arazoekin azken bi partietan Joseba Etxeberriaren taldea. Argitasuna behar dute azken metroetan. Juan Artolaren behar gehiago daukate Joseba Etxeberriaren mutilek. Pase atzera Juaristirentzat. Honek De Miguelekin jokatu du presioan beste behin ere Andoni Taskon. Gainetik kendu du baloia atezainak, buruz bildu du baloi hori Binat Pradosek. Juan Artola barruti jokatu du San Bartolomekin. Lenukituan atzera jokatu du presioan Rally Cabral. Eskerretik landuko dute jokalde orain. Nico Serrano barrutik jokatu nahi zuen Andoni Taskonekin, bularre songi Andoni Taskon. García Lorizekin jokatu du, Gaiartakoaren erdiraketa zuzenean, Aritz De Miguelen eskuetara. Baloia Lezamako zerura, gaizki jodu atesainan, guru songi Binat Prados, baloia jaitsi du Juan Artola, kongi abestu du, eskerrera jokatu du Imanolekin. Pasea sakonean Andoni Taskonentzat, aria barruan sartuko aurrelaria. Baristi du aurrean, kontuz txarteloria baitauka, atzera pasea Artolarentzat, eskerrez jaurtik eta Juan Artolak. Baloia mantxo, mantxo, Aritz De Miguelen eskuetara. Ongi landute jokaldia orain Zurigorriek. Alareaz Artolaren azkeneko jaurtik eta ez da hona izan. Egia da, eskerrez egin duela jaurtik eta hori ez dela bere onik abilena. Alare ongi irten dira atakatik, kontuz erasoan irbaitea berriro. Aria barruan Nico Serrano, pasea atzera Imanolentzat, aria barruan Imanol. Jaurtik eta Imanolek erantzun ona eman dio. Jaurtik eta horri Aritz De Miguelek. Errestasun askoz iristen orain Zurigorriak lehen zatiko ondarrean. Aritz De Miguel lan ona egiten ari da lehen zati honetan. Berrogeita bosgarren minutua bete berri denean, epaiak txistua jo du. Jokalariak aldageletarako bidean dira, gogoratu Bilbao Athletic bat eta huts irabazten ari dela lehen zati honetan. Gu ere atxeden hartzera goaz jaun andreok, minutu gutxi barru bueltan gara.
Sí. Bigarren zatia martxan da dagoeneko jaun andreok, gogoratu dezagun lehen zatia bat eta utxerek garekin bukatu dela, ea nola doan bigarren zati hau. Erasoan Leioa, barrutik Jaime Dios, area barruan, erdirak eta Jaime Diose, kontuz Lander Jurrebasoren jaurtik eta zutoinean jodu Lander Jurrebasoren jaurtik eta horrek sortea izan du orain, Joseba Etxeberriaren taldeak kontrasoa bidiratzen duiz nahian, García Dalbeniz. Barrutik Víctor San Bartolome. Eskuinera jokatu du Álvaro Núñezekin. Erdirak eta Sondiko Estarra, bigarren zutoinean. Niko Serranoren jaurtik eta jokoskan pokoa adirazidu marrasaina kontuz partida. Eten baitu epaiak botirekin izketan. Epaile kantabriarra ez du partida eskuartetik joaterik nahi. Bigarren zatia modu soroan hasi da. Lander Jurrebasoren jaurtik eta zutoinera. Gerora orain aukera izan du Niko Serranoren oinetan Bilbao Athleticek. Jokoa eten da beste behin ere Lezaman, hortxe duzue epailea Iker Bilbaorekin izketan. Eskua eskatzen zuten aurreko jokaldian. Are paileak izta marrastainak ere ez dute horrelakorik ikusi. Jokoak jarraitzen du Lezaman. Buruz albizua. Buruz baita Víctor San Bartolome, luze jokatu duen euskarriak. Baloiaren bila Rally Cabral, buruz ukitu du baloi hori. Nuñezek baloia berreskuratu du Leioak. Jaime Dios atzera jokatu du Marzerekin, barrutik orain Goti. Zelai erdian albizua. Keinu egindu atzera jokatu du honek. Juaristirekin eskuinetik landuko du jokalde orain Leioak. Morzi, presioan Serrano. Buruz onki Leioako jokalaria. Baloia babestu nahian, Lander Jurrebaso kapitaina, ondo jokatu du barrutik Gotirekin. Ongi irten dira Leioak orain, Leioakoak orain, bigarren zati horretara. Marze! Barrutik jokatu du Jaime Diosekin. Beste dire Marze, albizua. Ezkerrez jokaren ekimen aldatu zuen, sorte pixkatekin orain, Gotik zabaldu du. Baloi hori eskuinera, Morzi joren erdirak eta eskerre zurrundu arriskua Álvaro Núñezek. Partida ziztu bizian hasi da bigarren zati honetan. Eskuinetik erasoan orain Leioa. Barrutik Goti. Baloi luzea Leioaren zat erdirak eta zuzen zuzenean ondoko marratik galdu da Garairen erdirak eta hori. Anderriruk denborarik altzerik ez daukanean San Bartolome, presioan Leioako jokalariak, metroak aurrera egin ditu Iker Bilbaoren taldeak. Onki lerroak apurtzen Víctor San Bartolome orain, Andolit Askon, iran ondagoen aurrelaria. Ezkerretik erasoan Serrano, Imanoren laguntza duka, baloia beraren zat, Gaiartakoaren erdirak eta Juaristik urrundu du arriskua, bigarren zaiakera baten Morzik urrundu du. Eskuinez jokoaren ekimen askuin aldera aldatu du Niko Serranok. Ari hartzean Álvaro Núñez, aurreal Marze dauka, keinu egindu Sondiko Estarra, barrutik jokatu du Kaborekin. Bidea itxi diote Kabori, atzera egin behar izan du hegalekoak. Baloiarekin jarraitzen du berak, San Bartolomerekin jokatu du. Lasaitasuna jarri dio jokaldiari Víctor San Bartolomek, Peñal Pradosek Kortazarrekin jokatu du. Azter egiten duen ondarruarrak, metroak irasi ditu Kortazarrek, barrutik pasea ongi Andonit Askorentzat. Juaristik bere burua lurrera bota eta urrundu du arriskua, aldaratzen luzea Imanolentzat. Víctor San Bartolomeari hartzean, jaurtik eta Víctorrek, eskuin eskuaz, kornerrera bidali du baloi hori Aritz de Miguelek. Ongi landu du jokaldia Bilbao Athleticek, pazientzia puntua izan dute Joseba Etxeberriaren mutilek, baloia eskuinetik eskerrera mugitu dute. Gerora hortxe duzue errepikapena ez du birritan pentsatu Víctorrek oso urrutitik, baina egin du jaurtik eta eskuinez erantzun ona eman dio jaurtik eta horri Aritz de Miguelek.
Kornerra izango du alde, etxeko taldeak motzean atera dute, erdirak eta saiakera Imanolek. Baloia ukitua irten da, jaurtik eta Artola kontuz kontrasoan irten baitu orain, lehioak, baloia luze, Rally Cabralentzat. Ongi bueltatu dira defentsalanetara Zurigorriak. Oso ongi orain Kortazar, zeinen ongi bueltatu den ondarruara defentsalanetara, baloiarekin jarraituko du etxeko taldeak, Nico Serrano orain eskuinaldean. Balotik nahi zuen baloi hori, Juan Artolak, bere taldekideak kokatzea itxaron du Nico Serrano. Orain, prisarik gabe, landuko dute jokaldiak, kontuz orain kalegin baitu kontrolean, Imanol García Dalberizek, baloia berreskuratu du Lander Jurrebasok. Barrutik jokatu nahi zuen Leioako jokalariak, falta dira zidote Beñat Pradosi zela hierdian. Intentsitate eske, Leioako entrenatzaia Iker Bilbao. Ongi sartu da bere taldea, bigarren sati honetara, lehen zatian hasierako minutuek kalte egin diete, horrasi dira partida aldatz gora izaten. Bigarren satian ez dute hori gertatzerik nahi izan, asko sobeto sartu dira partidan, alare ematen du Bilbao Athleticek erritmo hartu diola bigarren sati honi. Presioan Nico Serrano, ongi egin dio Keinu Morzik, barrutik jokatu du Albizurekin. Morante, eskerrera jokatu du Marzerekin, presioan Jon Cabo. Barrutik Garai, buru altxatu Garai, ala ere atzera jokatu du Juaristirekin. Ongi lehenukituan jokatu nahi, kontuz orain kalegin baitu Kortazarrek baharia barruan. Goti, erdirak eta saiakera, ongi mostu dio bedea Kortazarrek berak, ez dio baloiari irteten utzi. Alboko sake izango du alde Leioak, azkar atera dute baloia, eskerrez erdirak eta Amortzik. Kontu zerdibidean irte maita, Ander Hiru, aldaratzea Garairentzat, erasoan jarraituko du Leioak, Rally Cabral, buru altxadu, atzera pasea Garairentzat. Albizua, presioan atzetik Andoni Taskon, zeinen garrantzitsua den Andoni Taskonen lana. Eskuinetik irtel nahian orain Bilbao Athleticeko jokalariak, oso ongi gurutxatu da Albizua. Alboko sake izango du kanpoko taldeak, Garai dagoeneko baloiarekin zela erdian. Ritmoa nahi orain Iker Bilbauren taldeak, gola behar du. Ongi kokatu orain García Dalberiz, gularrez itxidu baloi hori zela erdian. Beñat Prados, burua altxadu Nafarrak, Victorrekin jokatu du. Eskuinetik Nuñez dauka, pasea sondiko estarraren zat. Ongi bueltatu dira defentsalanetara Leioako jokalariak. Jurrebaso eta Rally Cabral salbu, gainontzeko guztiak defentsalanetan. Keinu egin du Nico Serranok. Barrutik jokatu du Juan Artolarekin atzetik etorrita, baloia berreskuratu du Albizuk. Ongi orain Leioako jokalariak presiotik irtetarako orduan. Morante, presioan Cabo, ez da iritsiko Marzteren presiora. Metroak irabazten orain eskerre galeko atzelaria. Morante, beste oinare baloiarekin. Jaunda jabe momentura arte Leioa bigarren sati honetan. Lander Jurrebaso baloia babestu nahian, aurrean Kortazar dauka. Egan orarte jarraitu duen aurrelaria Kortazarrek. Alboko sakea behartu du kapitainak. Kortazar bera baloiarekin, atzera jokatu du Ander Hirurekin, presioan Rally Cabral. Eskuinez, luze Ander Hiru, korpos jokatu du Cabo, oso ongi beste bainere Andoni Taskon, alare kontrola luze dien zaio Bilbotarrari, baloia berreskotu du Leioak. Marze baloiarekin. Goti, begira non dagoen orain Goti, eskuine gala, erabat. Utzi du, barrutik ari da orain beteranoa. Jurrebasoren kontrola, baloia Garairi utzi dio, jaurtik eta Garaik, arriskua urrundu dute ala moduz. Zurigorriek erasoan jarraituko du Leioak. Pasean orain Gotiek estu asmatu jokalari beteranoak, alboko sakea izango du alde etxeko taldeak. Bigarren zatiko lehen 10 minutuak betetzear daudenean partida solo hasi da bigarren zati honetan. Jokitu du buruz, Jon Cabo baloi hori kontuz mila hartu baitu Jon Cabo, pasea atzera
de Miguelentzat arriskua izan du pase horrek, alare ongi moldatu da atezaina, Mugranterekin berarekin jokatu du. Hala moduzko pasea eman dio Morantek de Migueli, alare atezaina nahiko ondo moldatu da ataka arriskutsu horretatik irteteko. Morante zelai erdian, pase askerrean Marcelentzat, lehen ukituan Jaime Diosekin jokatu nezuen, ongi kukatua zegoen Alvaro Nuñez, Beñat Prados, lasaitasuna jarri nahian, ongi orain Victor San Bartolome presioan goti. Imanolekin jokatu du Kortazarrek, ongi egin du iskin gotiri Imanolek, barrurantz egin du gai hartakoak. Eta Victor San Bartolome, baloia eskuine galera Jon Caborentzat. Begira non dagoen dagoeneko Alvaro Nuñez, alare atzera jokatzea erabaki du Jon Cabok, luze pasea Nikorentzat, Niko Serrano aria barruan, erdirak eta burukada Juan Artolak eta gola egitea lortu du Bilbao Athleticeko 22 zenbakiak. Begira seinen gutzirekin gola egitea lortu duen Joseba Etxeberriaren taldeak, ongi landu dute jokaldia, pase luzea ona orain Victor San Bartolomeren partetik, aria barruan ongi pentsatu du Niko Serranok, erdirak eta aria txikian ez du parkatu, Juan Artolak. 56. minutua Lezamatik, Bilbao Athleticek bi, Leioak huts. Hortxe zenokaten golegilea Juan Artolak gaurkoarekin, Niko Williamsekin berdintzen du Bilbao Athleticeko golegile nagusi bezala. Denboraldi ona egiten ari da Juan Artola, eta gaurkoarekin bere taldearen interesak defendatuko ditu. Partida zai jartzen ari zitzaion Bilbao Athleticekin, markaioan aurretik zen. Alare leioa gorak azte bilen, gol honek Iker Bilbaoren taldearen animoei berakada eman liesta jokete. Ea orain nola planteatzen duen partida Leioako taldeak, esan dugu multzoan asken postuan dagoela 10 punturekin, puntuak behar ditu inflexioa puntua izatea nahi zuen partida hau. Momentur arte Bilbao Athletic jaunda jabe izaten ari da, 2-8 ari dira irabazten Lezaman. Partida oso alde jarri zaio Joseba Etxeberriaren taldeari. Alare oraindik ere gogotik egin beharko dutelan, 3 puntuak Lezaman gera daitezen. Ongi orain defentsa lanetan Victor San Bartolome, alboko sak izango du alde Bilbao Athleticek, hortxe gola ikusiko dugunean. Kontrolean ongi Niko Serrano erdirak eta area txikian ez du parkatu Juan Artolak. Bien bitartean aldaketak egingo dituenean Joseba Etxeberriak, Victorrek berak utziko du berdegunea bere tokian. Diarra azteleratuko da, Jon Cabo ere aulkirako bidean guruzeta zelairatuko du Elgoibarko entrenatzaileak. Hortxe duzue Jon Cabo golegilea inolako prisarik gabe berdegune usteko, bere tokian guruzeta gaztea soropilera. Baloia jokoan denea Lezaban, Beñat Prados atzera jokatu duenek Kortazarrekin. Eskerretik erasoan Imanol, Serranoren laguntza doka. Burua gora altza du, Diarrarekin jokatu du Imanolek. Atzera honek Oier Longorekin, orain kapital lanetan Zornotzakoa. Baloia luze Alvaro Nuñeze, kontrolean ez du azmatu Niko Serrano. Kala ere alboko sake alde izango du Joseba Etxeberriaren taldeak. Diarra baloia babestu nahian, presioan ongi garai, ongi baliatu du bere gorputza euskarriak, sekulako indarra du Yusuf Diarrak, eta jokaldi hau horren erakus leona izan da. Zelai erdian Diarra bera, eskerrera jokatu du Imanolekin, atzera honek Kortazarrekin. Atzean esperoan Leioa orain,
ematen du planteamentua momentura arte ez duela aldatuko Iker Bilbaoren taldeak, ongi orain lerro artean, Nico Serrano pasea sakunean, Imanorentzat, erdirak eta gaiartakoak arriskua urrundu dute lehioakoek, garaik burua altxadu, Jurre Basorekin jokature zuen, oso ongi beste bainere defentsa lanetan Beñat Prados. Zeinen ongi kokatua dagoen beti Euskarri Nafarra, beste bainere baloi arriskutsu bat moztu du. Atzetik landuko du jokaldi orain Bilbo Athleticek, begira non dagoen Nico Serrano, zelai erdian baloi hartu eta berriz ere gorantz. Diarra Nuñezekin jokatu du, presioan orain Jaime Dios, keinu egin du Álvaro Nuñezek, beste jere Diarrarekin jokatu du. Pasea sakonean orain Nico Serranoentzat, erdirak eta honek lehen zutoinean ez da iritsi Andoni Taskon. Alare, aurrelaria jokoz kanpoko posizioan zegoen, lehioak aldaketa egingo duenean. Juaristik utziko du berdegunea, Santi Bañez zelairatuko du Iker Bilbaok. Ematen du albizuak atzera pausua eman duela. Atzelari lanetan, erdiko atzelari lanetan, jarriko da orain. Santi Bañez Euskarri lanetan jarriko du Iker Bilbao. Gogoratu ezagun Juaristik txartel horia zeukala lehen zatitik. Alde horretatik atzelariak ordena izan du Iker Bilbao. Kontuz orain kolpe gogorra hartu baitute Ander Hiruk eta Marzek. Minkeinu nabariekin lurrean bi jokalariak, medikoen laguntza izan beharko dute, jaso beharko dute biek alabiek. Hortxe duzu errepikapena, luze jazaio atzelariari baloi hori, bere burua lurrera bota du. Sekulako talka egin dute bien artean. Hortxe duzu Kortazar medikoa izartzeko esanean, dagoeneko jesarrita ikusten dugu Marze. Bere burua heltzen Ander Hiru, medikoak bi jokalariak hartatzen ari dira. Eta txartel horia ikusiko du lehioako eskerregaleko jokalariak, berandu iritsi da jokaldi horretara. Eta sekulako kolpea hartu dute, oso horra izan da bien arteko talka hori. Hortxe duzu errenka eskerregaleko jokalaria, luze joan saio kontrola, bere burua lurrera bota du. Eta kolpea benetan gogorra izan da. Ander Hiru dagoeneko sutik dagoenean, ematen du atezainak ez duela inolako arazorik izango partean jarraitzeko. Hortxe zenuten ongi dagoelaren keinu egiten, taldekideak bilduko ditu, luze jokatuko du Ander Hiruk berak. Gaizkio du atezainak, baloiarekin zela jardian garai. Kontrolean ez tasmatu orain Imanol García Dalbenizek. Ongi baliatu du bere gorputza Lander Jurre Basok, baloia berreskuratu du zurigorriek. Oier Luengo Muñezekin jokatu du, alboan guruzeta doka, barrutik jokatu du Diarrarekin Álvaro Núñez. Galean itxatxita guruzeta, alare jokoaren ikimena eskraldrantz bideratzea erabaki du Zondi Kostarrak. Barrutik Diarra presioan garai, atzegatu Kortazarrekin Beñat Prados. Azte egiten duen Naparrak, burua gora altxadu, luze orain bai, guruzetaren bila. Kontuz arrisko egon bat daiteke. Kontrola ongi guruzetak, barruantzegira izan du, ongi baliatu du Marzek bere gorputza. Alare, erratza bai litzan,
Beste baloi bat berreskuatu bere taldearentzat Beñat Pradosek. Diarra. Aurkari zinguratuta Euskarria, ongi irten da atak horretatik García Dalmizek atzera jokatu duenean. Ongi mugitzen ari dira baloia orain Joseba Etxeberriaren mutilak. Inolako presarik gabe baloia esker eskubi mugituta. Leioako zirrikituak aurkitzeko. Baloia García Albenizentzat erdirak eta Imanolek penalti puntuan eskerrez jaurtik eta Juan Artolak bere saiakera zerura joan da ahalare zeinen ongi lan duten jokaldia beste binere Joseba Etxeberriaren mutilek. Bakar bakarrik zegoen Juan Artola mugimendu hau nahi izan da. Eskerra ez du onik abilena. Hortxe Juan Artola bere taldekirari esfortzua eskertzen. Ariz de Miguelek luze jokatuko duenean. Baloiaren bila Juan Artola bera falta adierazi dio epaile kantabriarrak. Medio segalean, atzera jokatu du Marzerekin. Oraindik ere errenka ikusten dugu atzelaria. Santi Bañez. Baloia luze, eskerre galerantz, Jaime Mediosen kontrolan izan da. Aurretik iritsi da Álvaro Núñez kolpe hartu du zondik ostarrak. Falta egin dio Jaime Mediosek hortze ikusiko duzue. Errepikapena, ongi gurutatu da Álvaro Núñez, faltarri egin dio Jaime Diosek. Eta ematen du, kale egin dudala aldaketa. Esaterak orduan Santi Bañez zelaiatu dela aipatut. Hogeita bi zenbaikarekin segado zelairatu du Iker Bilbao. Goratu ezagun, hogeita bi zenbaikarekin Euskarri lanetan segado dagoela leioaren partetik. Ongi Beñat Prados. Iarrarekin jokatu eskuinean guruzeta doka, burua gora altxadu, barrutik jokatu du Nuñezekin. Honek bai guruzetarekin jokatu du. Nuñezen laguntza izango du guruzetak, barurantz egin du gazteak, Yusuf Diarra. Prados. Seien ongi eman duen bueltardia Beñat Pradosek. Mikel Kortazarrek jokaren ekimena eskuina aldera aldatuko duenean. Nuñezen kontrola hona izan da, atzera jokatu du Diarrarekin. Diarraren erdirak eta errematea. Juan Artolak eta zerolako gelditu egin berri duen Aritz Salmigelek. Bakar bakarrik zegoen. Juan Artola errematerako esperoan hortxe duzu errepikapena. Lehen ukituan egin du erremate hori zelako gelditu egin duen Aritz de Miguelek. Aldaketa egin berri duenean. Leioak hogeita bat. Zenbakerekin. Marzek utxi berri du, berdegunea Maiordomo zelairatu du Iker Bilbaok. Ez dugu errenka zegoela atzelaria. Iker Bilbaok ez du itxaroela izan. Bere tokian Maiordomo zelairatu du. Kolpe gogorra hartu du eskerregaleko atzelariak Ander Hirurekin errenka ikusten genuen berdegunean. Iker Bilbaok ez du gehiago itxaron nahi izan. Eta aldaketa bideratu du kornerra kontra zeukan. Halare, esti horrek inporta izan. Eskerregaleko jokalari biak aldatu ditu. Hortxe duzue Morzioren falta gogorra. Baloia dagoeneko joko andalezaman. Iñat Prados presioan orainz. Segado, atzera jokatu du honek. Luengorekin, Kortazar. Partida serioa jokatzen ari da Ondarruarra, arrisku hartzen orain. Burua gora Ondarruarrak, barrutik jokatu du Niko Serranorekin. Andoni Taskon, baloiari ongi txidio pasatzen Taskonek. Eskuinetik bakarrik sartu da area barruan guruzeta erdirak eta saiakera ongi gurtzatu da Morzi. Arriskua urrundu du atzelariak. Iñat Pradosek bildu du erratza bailitan baloia beste nire. Agora Iñat Pradosek barrutik jokatu guruzetarekin, ongi aurkitu eskuinan Álvaro Núñez. Presioan Jaime Dios, barrutik Juan Artola, ongi guruzeta.
Inolako presarik gabe baloia mugitzen orain Joseba Etxeberriaren taldea, baloia sakonean Arturarentzat. Morzik dauka abantaia guztia atzera jokatu du De Miguelekin. Atezainak ez du arriskurik hartu nahi, luzte jokatu du, ongi kontrola Bularrez Beñat Pradosek. Baloia berreskuratu den orain Iker Bilbaoren taldeak, Segado. Arrisku hartu zorain Euskarria, jokoren ikimena eskuin aldea aldatu nezuen. Ongi kokatu azteguen Imanol, Kortazarrek Anderrirurekin jokatuko du. Kale egin duerain pasean, Anderriru kontu zorain arriskoak onbait daiteke Zurigorrien area barruan. Ari hartzean Rally Cabral atzera pasea Segadoretzat, jaurtik eta Segadok. Arriskoa urrundu dute orain Bilbao Athleticeko jokalariek. Jokaldia moteltzen orain keinu tekniko bikainarekin Nico Serrano. Pasea eskuinalderantz Álvaro Núñez entzat. Urruzeta eta Núñez tikitakan. Batik baloiarekin beste bainere Beñat Prados. Zenbat alditan unkilezake jokalari honek baloia partida batean zehar. Imanol barrutik jokatu du Diarrarekin. Baloia loratu du Diarrak. Kontuz kale egin baitute arrisko arruntzerako orduan. Leioakoek area barruan da Nico Serrano ongi jokatu du Orpos Andoni Taskonekin. Hala ere Bilbotarra jokoz kanpoko pozizioan zegoen. Argitasuna du buruan Nico Serranok. Ongi ari da gaur, lerro artean tartea aurkitzen ari da eta gozatzen ari da gaur berdegunean. Aldaketak egingo dituenean orain Joseba Etxeberriak aholkira doa Imanol García Dalbeniz beretokia Antxon jaso zedairatuko da. Atzeko erdilari postu Antxon jasorentzat. Eskerregala Kortazarren oinetan geratuko da. Eura hortxe duzuen jokaria zelairatuko du Elgoibarkoak. Inigo Bake Andoni Taskon inolako presarik gabe soropia izteko bere tokian Inigo Bake. Beste behin ere sekulako lan eginda aholkira aurrelari bilbotarra. Presioan ongi orain Bilbatetik kontuz kale egin baitute Leioakoek gutxi gati baina ez da iritsi ongi. Nico Serrano kontuz beste behin ere arrasotan sartun da Leioako atzelariak arrisko ala moduz atera dute. Beste behin ere Aritz De Miguel bere taldea salbatzen. Ongi, oso ongi presioa Nico Serrano, ez da ongi iritsi oso behartu iritsi da. Erantzun ona eman dio San Miguelek bien bitartean erasoan iri denean Rally Cabral. Ari hartzean aurrelaria, baloia eskuinalderan Goti entzat. Ari hartzean Goti veteranoa eskerrez jaurtik eta zuzen zuzenean langa gainetik galdu eginda Gotiren algina. Partidak ez du etenik aria batean zein bestean. Aukera izan du Bilbao Athleticek gerora erantzuna eman dio Leioak. Horrela bukatu du jokaldia Goti veteranoak. Luze jokatu du Anderriruk. Buruz ongi Segado. Baloiaren bila Antxon jaso. Minutuak behar ditu ahoizkoak. Lesio gogorra izan du. Iragan astean bueltatu zen berdeguretara. Aurrean Inbongo bezalako aurrelari puska egokitu zitzaion. 90 minutuak jokatu zituen gaurkoan 20 minututxo emango dizkio Elgoibarkoak. Ongi burutatu orain Luengo. Ez arrisko hartuz barrutik jokatu du Bakerekin. Bere burua lurrera botata baloia berreskoa dute Leioakoek. Hortxe duzu Leioako jokalari bat lurrean etzan da Minkeño Navarriekin. Are baloiarekin jarraituko dute bere taldekidek. Albizua atzera jokatu du Segadorekin. Eskuinal maiordomo presioan Nico Serrano. Kontuz baloia berreskoatu baitu Serrano. Aria barruan zartuko da jokalari gaztea falta gogorra egin dio maiordomok txarteloria. Ikusiko du zelairatu berria den eskuinagaleko atzelariak. Partidan oso sartu da Nico Serrano, sekulako partida jokatzen ari da. Presioan ongi ari da barrutik espazioak aurkitzen. Gaur gustora ari da berdegunean.
falta arriskutua izan daiteke Serrano bera baloitik gertu. Alare ematen du Álvaro Núñez izango dela jaurtitzailea. Esian bi gizon jokatuko ditu San Miguelek. Bilbao Athleticeko sei jokalari area barruan, ea zer egiten duen Núñezek. Eskuin besoa gora, estrategia jokaldia, motzean jokatute, penalti puntura zijoan baloia, adi zegoen. Leioako defentsak, Cabral kontrasoan irteteko nahian dagoenean. Ongi mandu bueltardia Rally Cabralek. Dagoeneko bueltatu dira jokalari zurigorriak defentsa lanetara. Oso askar transtsizioan. Morzik eskerrean aurkitu du Jaime Dios. Segadoren laguntza nahi zuen Jaime Diosek, alaskenean bakarkako jokaldian zaiatuko da. Putza baleatzen Jaime Dios, baloia babesten ongi eskerregaleko jokalaria. Azkenean atzera jokatu du Segadorekin berarekin. Bizua zela jardian. Buru altxadu Segadorekin jokatu du beste behin ere. Baloia eskerrean Morzirentzat. Ruti Jaime Dios, estatikoan landu beharko du jokaldia lehioak. Maiordomo baloiaekin aulkien parean. Baloia zapaldo egin du, atzera pasea Moranterentzat. Segado. Ongi bokatua berdegunean Joseba Etxeberriaren taldea. Baloia eskuinalderantz Maiordomorentzat, atzera jokatu honek Albizorentzat. Barrutik garai. Atzera jokatu honek Segadorekin kontusiaia estropezu egin baitu erdilariak. Aurrera pausa eman du orain Bilbao Athleticek, presioan Beñat Prados. Luze jokatu du Segadok orain. Ongi kokatuta Álvaro Núñez eskerregalean. Sondiko zarra Bilbao Athletic erasoan eri denean. Ari hartzean Nico Serrano pasea Artolarentzat. Eta falta adierazi diote Juan Artolari hasieran. Jokaldiaren hasieran gainetik kendu du Morzi eta hori adierazi dio epaile kantabriarrak. Ongi jarri da aurrean eskerregaleko jokalaria, gainetik kendu du Juan Artola, jokaldia ona zen. Alare bertan bera utzi du falta tarteko Fuente Martín jaunak. Eskuinetik erasoan orain lehioa, baloia sakonean, ongi kukatu zegoen Antxon Jaso. Guzti jokatu Beñat Pradosek, abantaia guztia Aritz de Miguelentzat. Azter egiten duen atezainak barrutik jokatu du garairekin. Laro gehigarren minutua betetxeko bi minutu eskaz geratzen saizkigunean. Gogoratu dezagun Bilbao Athletic bi eta huts gaientzen ari zaiola lehioari. Lezamako kirol instalazioetan golegileak Jon Cabo eta Juan Artola. Álvaro Núñez ekidatuko duenean Bilbao Athleticen beste eraso bat. Jokoaren ekimena eskerrera aldatu du, Kortazarrekin jokatu du Nico Serrano. Kortazar tikitakan biak alabiak, seinen ongi orain ezkerraldetik Bilbao Athletic. Are hartzean Juan Artola pasea berarentzat. Buru altxadu Juan Artolak, baloia loratu egin du Núñezen bila. Jaurtik eta lehen ukituan Álvaro Núñezek beste erantzun on bat Aritz de Miguelen partetik. Gozatzen ari dira Bilbao Athleticeko jokalariak. Hortxe duzue errepikapena, buru altxadu ongi Kortazarrek, Artola aurkitu du, honek baloia ongi loratu du. Lehen ukituan estu birritan pentsatu Álvaro Núñezek. Bien bitartean aldaketa egin berri duenean Joseba Etxeberriak, aulkira joan da Nico Serrano sekulako partida jokatu eta gero berdegunera irudietan duzuen Bernaola. Jaurtik eta Bernaolak arriskua urrundu dute lehioako jokalariek, partida eten egin du epaile jaunak. Lurrean minartuta Albizua, Aserre atzelaria,
aldaketa izango denean orain Leioako taldean. Aldaketa bikoitza bidaliko du Iker Bilbaok. Bik berdegunera Etxeberria ere zela iratuko du Iker Bilbaok. Goti aulkira, ea ikusterik daukadan, norkitzu duen berdegunea, ematen du eskerregaleko jokalariak, Morfi kutzi duela berdegunea. Taldeari oksigeno eman nahian Iker Bilbao, ea taldea nola berregituratu duen Leioako entrenatzaileak. Falta zela jarriera eta begira orain. Jokalari guztiak gora bidaliko ditu Iker Bilbao. De Miguelek jarriko du baloia jokoan zela jarritik. Esan dugu posizio oso txarrean dagoela taulan Leioako taldea, puntuak behar dituela 10 baino ez dituzte eskuratu ia denboraldi guztian. Horietako bat Bilbao Athleticen aurkako partian izan zen sarriena, bana berdindu zuten. Bi talde hauen arteko azken 10 partidetan Bilbao Athleticek 6 irabazi du, Leioak 2 eta 2 berdinketa eman dira momentu arte. Estadistika garai irteten ari da Bilbao Athletic baitzen favorito nahiko argi. Moztu du Kortazarrek baloi hori, alare baloia oso azkar berreskuratu du Leioak. Presioan Diarra, eskerrean Jaime Dios, eskerregalak guztia izango du Jaime Diosek aurretik. Garairekin jokatu du Jaime beste behin ere baloiarekin. Etxeberria, aurretik jokatu du Segadorekin. Baloiarekin Maiordomo, sakonean pasea Lander Jurrebasorentzat, gainean Antxon jaso dauka. Baloia alboko marratik galdu da, alboko sakea izango du Bilbao Athleticek partiako azken 10 minutuetan sartu garenean. Luze jokatu du Kortazar ondarroarrak. Falta diazi berri diote Leioako jokalariari, hortze duzue Segadori. Atzetik Bake oratu egin du Bernolak, jarriko du baloia jokoan. Altzera jokatu du honek Oier Luengo kapitainarekin. Álvaro Núñez presioan garai. Barruan egin du Sondiko Estarrak. Rotin jokatu du Bernolarekin, berarekin. Zalai erdiko marra pasata Bernola. Buru altxa du. Baloia loratu egin du eskuina galerantz. Kontrola ongi orain Juan Artolak, area barruan sartu da. Ongi moldatu da ala ere Jaime Dios defentsa lanetan. Zer egatu du Bernolarekin Muñezek. Jokalari aurkari zinguratuta Bernola. Bik baloia berreskuratu nahian, ala modu zera mandu Bernolak baloi hori. Orpo zerremate zaiakera Iñigo Bakek, arriskua urrundu du Leioako defentsak. Buruz urrundu nezuen baloi hori Bernola, kongi Juan Artola, jokoskanpoko posiziotik zetorren Iñigo Bake. Baloiari pasatzen utzi dio, abantaia guztia jokaldi horretan Aritz De Miguelena zen. Joa erasoan ari denean, garai, atzera jokatu du Morenterekin. Atunezte pasea beste begire baloia berreskuratu du Beñat Pradosek. Barruti Juan Artolak ale egin du Artolak orain pasean. Rally Cabral, Segado kontra erasoa bideratu nahian. Urrebasoren laguntza doka, eskerrera jokatu du Bikekin. Area barruan, zelare hartu berri den jokalaria, jaurtik eta zaiakera. Erremate egin du Alamoduz Lander Jurrebasok. Kornerra adirazi du epaile jaunak. Eskerretik kornerra izango du Iker Bilbaoren taldeak, hortxe duzue errepikapena. Erdirak eta Bikek, Alamoduz egin du errematea Jurrebasok. Kornerra atera berri duenean, arriskua urrundu du lehen zutoinean Iñigo Bakek, erasoan jarraituko du Leioako taldeak.
Keinu egin du segado, kalare bikekin jokatzea erabaki du. Presioan bake, baloia loratu du, zelaretu berriak, buruz ukitu albizuak. Kontuzk, espaidu asmatu, arriskoa urruntzerak orduan, Alvaro Nuinzek, eskerregalean, Jaime Dios. Barrutik jokatu du albizurekin, jaurtik eta atzelariak, sendua izan da, alare, baloia kanpora joan da zuzen zuzenean. Erasora joan asen, erdiko atzelaria, hortxe duzue. Errepikapena ari hartzean harrapatu du baloia, buru altxadu, eta birritan pentsatu dabe. Jaurti egin du, alare bere saiakera, esker zutoinetik kanpora joan da, zuzen zuzenean. Eskuine galetik erasoan orain Bilbao Athletic, barrurantz egin du Nuñezek. Bernalarekin jokatu du, beste bain ere Alvaro Nuñez. Barrurantz etorrita guruzteta. Eñat Prados orain, alboko marratik oso gertu, Artolarekin jokatu, begira zeinen ondo. Babesten duen baloia Juan Artola, karare pasean kale egin du. Bik kontrarasoan. Gurtzatu da, Oier Rubengo, falta eskatzen zuten Leioako jokalariek. Epai agertu zegoen, kontuz orain, kontrasoa bideratuko baitu Diarrak. Pasea sakonean gurutzetaren zat, berandu iritsi da. San Miguel, eta goleko lerroan, baloia barrura bidali du Iñigo Bakek. 86. minutuan partida erabat. Zehaztu egin du. Aurrelariak hortxe duzue, errepikapena berandu. Irten da, Aritz de Miguel, guruzeta iritsi dalenago, eta ateko lerroan, baloia barrura bidali du Iñigo Bakek. 87. minutua Lezamatik, Bilbao Athleticek 3, Leioak huts. Lasaiago ikusiko du partida orain, Joseba Etxeberriak. Elgoibarkoak ez du sufritu beharko partidako azken minutuetan. Lasaitu ederra Elgoibarkoaren zat, Bilbao Athletic galtzetik zetorren. Iragan asteburuan Barakaldon, sekulako bolada ona zeraman, 14 partida. Zeramatzaten Zurigorriek porrota ezagutu gabe, bolada onori. Aurreko asteburuan eten egin zen Barakaldon, garrantzitsua zen. Gaurkoan sentsazio on horiek berreskuratzea. Igandean Lezamara aurkari zaila datorrenean Sansek bizitatuko du. Lezama jaun andreok datorren asteburuan. Baloiarekin zelai erdian Bilbao Athletic. Alare, baloia betza, segadok berreskuratu du. Besoak. Ez ditu jeitsi. Leioak, erasoak jarraitzen dute Iker Bilbaoren mutilek. Etxebarria barrutik jokatu du bikekin. Oso adi beste bain ere Beñat Prados. Baloiarekin Lander Jurrebaso atzera jokatu du kapitainak. Albizua, baloia sakonean bikentzat, oso aktibo. Egaleko jokalaria izaten ari den minutuetan. Gogotsu sartu da berdegunera. Bere aukera baliatu nahi izan du. Eta Iker Bilbaori erakutsi minutu gehiago behar dituela. Minutu eskaz geratzen zaigunean. 80. iristeko. Gogoratu dezagun Bilbao Athletic 3-8 irabazten ari dela Lezaman. Burusonki orain Jaime Dios, zelai erdian Alvaro Nuñez, jokaren ekimena aldatu nahi zuen sondiko estarrak, kale egin du pasean, baloia berreskatu du Rally Cabralek, atzera pase aurrelariak, albizua. Uste jokatu du eskuinaldean, Lander Jurrebasoren bila, gainean dauka, Antxon Jaso, ongi babestu du posizioa, ahoizkoak. Eskerre galean, alboko sake alde izango du Joseba Etxeberriaren taldeak. Guztetaren kontrola honna, aurkari singuraturik zegoen gaztea, alare ongi irten da ataka horretatik erasoan jarraituko du talde zurigorriak. Eskuinetik erasoan Alvaro Nuñez,
Hiru minutuko luzapena izango dugunean jaun andreok, 93. arte joango gara. Soratu eginda Álvaro Núñez. Azkerian falta adierazi diote Sondi Kostarrari. Esan berri dugun bezala, hiru minutuko luzapena eman du epaile honak. Partida 93. minutura arte joango zaigu. Ongi guruzteta orain. Pasea sakonean Diarrarentzat. Erdiraketaren esperoan Baket Artola, ala ere ez da iritsiko Diarra euskarria. Presioa gora bideratuko du Bilbao Athleticek azken minutu hauetan. Mayordomek barrutik jokatuko du segadorekin. Presioan Bernaola. De Miguel arrisku hartuz. Eta gola egitea lortu du Iñigo Bakek. 91. minutuan arrisku hartu nahi izan du. Atezainak baloia ateratzeko orduan. Eta bertan abilena Iñigo Bake izan da. 4 minuturen buruan bi gol egin ditu aurrelariak. Hortxe duzue Iñigo Bakeren postazun aurpegia, hortxe errepikapena, arrisku hartu du De Miguelek baloia irteterako ateratzeko orduan. Bake izan da abilena bertan, bere kontu korroteko bigarren gola egin du 91. minutuan. Eta markagailua gehiago luzatu du 91. minutua Lezamatik Bilbao Athleticek 4 Leioak huts. Oso nagusi Bilbao Athletic gaur Lezaman. Lehen zatian kosta egin zaio Joseba Etxeberriaren taldeari, oso azkarri argi dira aurretik markagailuan. Gerora hobekuntza nabari egin du Iker Bilbaoren Leioak partidan. Hala ere, bigarren zatia erabat zurigorria izaten ari da. Eta markagailua nagusitasun horren adierazle argi da. Bilbao Athletic 4-8 jipoitzen ari da Leioa gaurkoan Lezaman. Garaik jarriko du orain baloia jokoan. Taldekide guztiak gora bidaliko ditu euskarriak. Partida jokaldi honetan bukatu daiteke jaun andreok. Luze jokatu du Garaik. Baloia Bilbao Athleticeko are hartzean. Baloia buruz dukitu du Albizuak. Abantaia guztia Kortazarrentzat, arriskua urrundu du Ondarroarrak. Txistua berri, txistua jo berri duenean epaile kantabriarrak, ez dago gehi gaiakorako denborarik. Markagailu azkenean oso oso zabala izan da jaun andreok. Hortxe iruditan duzuen 4-8 gogoratu ditzagun. Golegiak 3. minutuan Jon Cabo, 95. Juan Artola, 86. Bake, eta bigarrena egin du bere kontuan Iñigo Bakek berak 91. minutuan. Partida garrantzitsua Joseba Etxeberriaren mutientzat, konfiantzaz gainezka helduko dira igandean derbira. Guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik. Mila esker zuen arretagatik.